Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Menda Bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Kaixo, ongi etorri Menda Bikoitza podcastera, hemen gaituzue berriro ere, mikrofono pare batekin, mikrofono honetatik izketan Garbine Larrea, eta aldamenekoan bestetik. Eneritz Arzailuz. Hori da. Ja neure burua aurkezten dina, ja. Ondo. Autonomia. Bai, Eneritz, teknikari laneta, baina zer esana dukan teknikari. Gaurkoan biok arituko gara, baina gonbidatu bat ere izango dugu. Izan ere gure asmoa bada, hemen beste ahots batzuk ekartzea, aurreko saioan Jon Garmendia izan genuen, gaurkoan errezilera etorri gara. Eta, badugu zer kontatua. Gaurko sendabelarra udaberriko sendabelar bat izango da. Naizta urte osoan erabiliko dugun, udazkenean ere bai, horregatik deitu diogu txikori belarra bat, izan ere landare honekin gertatuko zaigu txikori belarra 2 eta 3 eta akaso 4 eta 5 saioak ere egingo ditugula. Lan gehiago, eman behar dira. Bai, nik uste dina deneritz hemen Menda Bikoitza zerbaitegatik jarri diogula saioari izena. Nire asmoa dun begirada apur bat zabaltzea eta ikustea zertaraino konplexua den landare baten familia ere. Batzuk noski singularrean hitz egiteko aditun, beste batzuk pluralean. Eta hori pasatzen zaigun mendarekin, izpilikuarekin, salbiarekin, hain justu ez txikori belarrarekin, baina txikori belarrak berak zenbaterainoko etekina ekarri aldigun, hori apurka landuko dinago. Orduan, gaurko txikori belarra bat izango duen astapeneko erabilera batzuk udaberri honetan egiteko. Gero elkarrizketa, aspalditik buruan neukanan elkarrizketa bat egingo dinagu, Ines Alustizari, errezila joan da, errezilgo eguzkitza baserritik. Hain zuzen ere, zazpibelar ukenduak egiteko sasoia iritsi zaigun honetan, edo San Juan egunaren bueltan, San Juanera ukendua egiteko gara iritsi zaigunean, bada ukendu bat, 30 landaretik gora erabiliz egiten dena, hain zuzen errezilen. Orduan, nik hau jakin inanean txunditu eta beldu nitxunan. Araudenak hautsiz, ez? Bai, erabat, oiden, araudenak hauste izkin. Ez dizkinago inoiz bikoitiak nahastu, beti bakoitiak izan ditu, baina 7koa, 9koa, asko dakien batek 11koa. Eta jakitea nunbait egiten dela 30 landarekoa, niri buruan horrek pun egin zidanan entzun nuenean. Orduan gaur bertati bertara jakingo dinagu hori nola den posible, eta batez ere nola egiten den hori. Eta gomendio proposamen edo aholkua noski gibela garbitzeko landaren ingurukoa izango duen, hau asko estimatzen duelako gure entzuleak, eta udaberrian egiteko zeregina edo aurre zaintza izaten duen 9 urnak egitea edo 40 urrenak edo akaso udaberri guztiko gibel garbiketak, tortarako landare asko zeuzkanagu zer esana ematen digutenak. Zingo gaitu. Hori da. Txikori belarra tarasakun ofizinaliz dugu, Aitaini Lilia, lehen esan da bezala, Kardabera, txikori horikatxa, txikori belarra, izen asko ditugu. Ostoak, loreak eta sustraiak ditugu balioterapeutikoa dutenak. Orduan, landarearen totum, osotasun hori, erabilgarri denean, landarea esan ohi dugu konplexua dela, ez? Sustraian dauden hainbat gauza ez daudelako ostoetan, eta askotan ondorioa izaten da landare bat baino gehiago bada, ez? Bere parteetan egiten duen lanari erreparatuz gero.
lorea bera ere bada balioterapeutikoa duena, eta horren hazia gure jolasa izan da. Hazi horiek haizeak edatzen ditu, Euskal Herrian zelaiak eta soroak ere, soro bazterrak, txikori belarrez josita ditugu, eta ikusten da hormigoi zirriztuetan badela landare hau hazi, garatu, ugaldu eta bere bizi ziklo osoa osatzeko gai. Orduan, niretzat landare, Europan ditugun landare medizinalen artean ezagunenetakoa bada, eta gure iruditerian belar txartzat jotzen dugun landarea dau. Nik uste dinat belar horrekin ateratzen zaion likidotxo batekin, latexa, txikitan, garitsuak igurtzen izkinala joateko. Erre egiten din. Hori den, erre egiten din, eta baten bat edo beste desagertunan, beste batzuk gogorregiak itunan, baina hori etorri zain. Hori etorri zain. Bira, hemen eskertzen dinat, justu ostoa eta lorean artean txortena dinagu, eta txortenaren latexak ere badin balio hori, ez? Honen balioak kosmetikoak ere badira, balioterapeutikoa ditu, baina kosmetikoak eta gastronomikoak ere izan ditu. Orduan, gaurkoan horregatik deituko diot txikori belarra bat, hurrengoan 2 eta 3 egingo dugulako, udazkenean, neguan, oraindik ere ikusten dugulako balioan hitzekoa dela eta jarraitzen duela guretzat ona izaten, ez? Hemen arazoa izaten da, nola hain arrunta eta hain ugaria den, askorentzat horrek garrantziak entzen diola. Balitz exotikoa eta bakana, eta dudari gabe garestik kobratuko baligute, asko gehiago estimatuko lukete. Osagai ugari ditu, eta gaina osagai hauek konplexuak dira. Konplexua deitzen dugu oso funtzio ezberdinak eta askotan antagonikoak egiteko gai delako, ez? Honek ere flavonoideak ditu, inulina, erretxina azidoa, taninoak, vitaminak ditu, azido foliko asko du, orduan mineraletan ikusten dugu potasioa, kaltzioa, bortina, fosforo, magnesioa, selenioa, manganesoa, bukatzen ezten gai bat da. Ez da bereziki estimatzen dudan parte hau, baino esan beharra izaten da, askori iruditzen zaielako, hain ona izan baliz gehiago erabiliko genuke. Ez da hori benetako argudio bat, erabili beharko genuke gehiago nere ustez. Ikusten duguna da, udaberrian oso aproposo dela, neguan ere osto mardulak izaten ditu, artean lorerik ez, orain loretan daukagu. Interesgarria da digestio aparatuko 4 organo garbitzeko eta indartzeko. Hori asko esatea da. Oda, landare hau gai da gibela eta behazunari lan egina arazteko lehendabizi, eta gero bare eta pankreari. Beti lehenengo egunetik iltzurrinekin egiten du lan, ez? Orduan, diuretiko ezaguna delako. Ni frantsesez adibidez, txixa egin arazten duen landarea esaten zaio. Guk pilotako konparaketa eginda esaten genuen honek ezker eskubi eta sotamanoz garbitzen gaituela. Eta garbitzeko gaitasun hori oso eremu zabalekoa denez, hain zuzen sistema linfatikoaren depuratzaile ona delako, eta hori ez da 2 egunetan egiten den lana, honek badu oso rekorrido luzea, eta hori askotan bada urtaro oso bat, ez urte oso bat, baina bai 3-4 hilabetean hartu daitekena. Asko hartu dute gernubideetako gaitzetarako, beste batzuk gibelda behazuneko gaitzetarako, beste asko hipertensioa tratatzeko erabili dute. Orduan, gaurkoan osto eta zarituko gara, eta udaberrirako baliabide gisa planteatuko dugu. Nik une hauetan, gomendatuko nuke errepide bazterretan ez, industria guneetan ez, txakurrek txixa egiten duten lekuetan ere ez, landarea honen osto aldela osasuntsuak, handiak, ikuste baituzue, osto txiki zapalek ere balio dute. Hau lurrak baldintzatzen du, lurraren indarrak edo kalitateak. Osto horiek bildu, moztu guraizekin, lehortu ondo, eta gero txikitu, guraizekin txikitu, eta gomendio bat emango dugu, osto hauekin zer egin dezakegun. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Udaberri amaiera eta uda hasiera ukenduak egiteko sasoia izan ohi dugu, eta hemen Milagritos ukendu ezaguna, Zazpibelar ukendua, San Juanak aldera San Juanera edo San Juan ukendua, askok eta askok
hau entzuten ari zareten askok ziur buruan izango duzue, formula bat edo beste. Asko egin izan ditugu, sendabelar anitzen ukenduak dira, landareak aldatuz joan gara, bai urte sasoiaren arabera, bai urte horretan ze landare daukagun gehiago gutxiago, lekuaren arabera, hau da aldagai asko dituen kontua da ukenduarena. Hori bai, ez dugu sekula bikoitiekin egin, hau da 2, 4, 6 landare ez dizkiogu jarri, bakoitiekin egin dugu lan, landare batekoa, 3koa, 5, 7koa, gure etxean esaten zen, batek asko baldin badaki egingo du 11koa, eta hola. Orduan, kontu bitxi bat izan zen niretzat, jakitea, bazela leku bat, 30 sendabelar erabiliz ukendu egiten zutena. Orduan, hori gelditu zitzaidan, hola, memoriaren zokoren batean, noizbait hori ezagutu behar dugu. Orduan, iruditu zaigu podcast honetarako gai oso aproposa, eta ikastera gatoz gaur. Errezilera etorri gara, errezilgo eguzkitza baserrian gaude, eta Ines Alustizari galdera zuzena egingo diogu. Nolatan 30 sendabelar, Ines? Ez dakit, ikastaro bat, izan zan herrin, Laura Gurbindok eman zigun, enek jarrizon, eta apuntatu ginen, emakume kuadrilla bat, ikastar hori itia, eta engin uzten, 3 ukendu, bat San Juanera izenaki, eta hasi ginen apuntatzen, eta belarrak ziren 31. Eta guri gelditu zikun hori, da San Juanera hori gure herrin izan da, guk ibili deun ukendu, Aurretik nik bai egiten itun, 3kok, gure etxen deitzen zikon tirakiloia. Bai. Gure amak deitzen zion, da 3kin egiten zon. Justuztak zein belartzien berbena, pasmo belarra tolata. Baina gero, 31ko honekin, beti izti izaten, 31 zituzu osatzen, segun ze garaietan San Juanera ingurun, belar batzuk ez dieoten, orduan bat kendu, beste bat jarri, baina ni oain honekin, eta errezilen, pomada hau da, ukendu hau da, danok ibiltzen deun ukendua. Denok estimatzen duzuen ukendua da. Denok estimatzen deuna. Eta deitu nola ditzen diozue? San Juanera. San Juanera ditzen diozue. Bai. Eta egiten duzue San Juanak inguruan. Bai. Lentxego, geroxego, claro, San Juan egunen, nahiko zaila egiten zat, denbora dala, edo igualdia dala, ez? Baina, aurretik edo atzetik, baina inguru hortan. Ondo. 31 horiek egun hortan ezagutu zen dituzten, aurretik pentsatzen dut zu bezalako batek lan egiten zuena, sendabelarrekin da, izango zuela, hauen ezagutia. Badie ez ezagunek tarten, baina oso ezagunek daude tarten. Intxaurren ostoa, larrosan petalok, eta badago, igual herboristeritik edo erosi behar dune, baina bestek nik etxe ingurun bilatzen ditut denak. Niri beti iruditu zait interesgarria araua puskatzen duen salbuespena aurkitzea, eta, olakoetan probatuta jakiten da. Orduan, baldin badago herri oso bat, ez? Hau erabiltzen duena, eta, zuentzat hau da zuen ukendua, zuen zazpibelar deitu izan zaiona San Juanera. San Juanera esaten denean jendeak zazpirekin lotzen duelako. Guk eztabaida luzeak eukitze ditugu, zergatik zazpi, hemen filosofia eta, danetik, sartu dezakegu. Baina 31ra joatea, salto handia iruditzen zitzaidan. Handia da. Bai. Iruditzen zaizu Ines, aipatzea, zein dien, egongo dalako hau entzuten nahi danen bat, egiteko gogoakin, eta hau bai egingo dugu podcastaren informazioa jartzen dugunean, izen botanikoarekin ipintzea, bakoitza. Batipat, jendea ez dadin hasi, ez dadin okerreko landaren bat ipini, eta horrek kaltea eragin. Nik apuntatu eta dauzketen bezala esango dut. Bai, ea. Bostorri, kalendula, berbena, pasmo belarra, larrosan petalok, liantena, sasi puntak, zaingorri, intxaurren ostok, milorri, tomiloa, hiperiko, erromeroa, nik erderaz dauzket. Bai, esan. Lengua de ciervo. Bai, orain mila, hori garo klase bat da. Bai, axari buztana, bardana, sustarra, lavanda, kuramales, vulneraria, tusilagoa,
hiedra terrestre, uvas de gato, ombligo de Venus, malva, yodo belarra, gordoloboa, salvia, konsuelda, arnika eta intxusan loreak. Bueno, izugarria iruditzen zait. Baina denak hementxe daude. Bai, hain zen esan ahala burura irudiak ekartzen, sendabelarreak iten liburuan uste dut horko oiak guztiak, gehien txunak sartu ditugula. Ederki, lehena aipatzen zendian, adibidez, bakarren bat badela negukoa dena. Ombligo de Venus. Bai. Eta uvas de gato ez de pilatu. Ez de zuizat, bai. Ez. Hori erosi ingo dezu. Ez, hori gabe egiten dut. Hori gabe. Bai, ez dut sekula erosi. Erosten detena da arnika. Hori bai, arnika babestua da, eta gainera hemen nekez aurkitzen dena. Aurkitu arren ere ezin da bildu. Hori da. Ederki. Orduan hori ixe. Baina besteak danak hemen. Guztiak kopuru berean, antzeko kopuruan, zuk baten bat maiteago badezu gehiago jartzen diozuna? Ez, gutxi gora bera pixka bat proporzionatuta edo, bueno, ez dut... Ojo, esaten da bezala egiten dut, ez, baina hortxe, ez, gutxi gura bera berdintxu, ez dauketola bat gehiago sartzen diotenik. Kopuru jakina egiten duzu urtero, jende jakinarentzat, ez. Enkarguz normalean etxen edukitzen ditut, potetxo batzuk, eta gero hementxe errezilgo azoka, San Martinetan izaten dan azokan, jendeak nahi izaten dut, zaioten da azoka hortan pixka bat, aukendu hori etxen berriz jartzeko, eta potetxo batzukin azoka horta juten naiz. Bestela, etxen edukitzen ditut, eta jendeak badakia, eta San Juanera ekarrien, kalendula ekarrien, eta holaxe, pixka bat enkarguz bezala. Aipatzen genuen berezia dula usaia, ezta? Bai. Nik irudikatu nahi dut, hor dauden guztietan, ez dakit zein gailendukotean, baten usaia hartzen zaio, edo nahasketarena da berezia? Ez, nik esango nuke ez daukela baten usaiik. Oso nahasketa, oso usai berezia ateatzen do, olionare ez, ja belarrana, baino nahasketa, niretzat iruditzen. Pentsatzen da kolore ilunekoa dela, ez da? Bai, berde iluna, fuertea. Sustraiak eta daudenean denbora gehiagotan beratzen dezue hori? Hau da, kalendula ukendu egitean... Nik edukitzen suabe, ordu eta erdi, igual 2 ordu. Suabe, baino marian balego bezala. Ez dut eiken nik baino marian. Nik zun gainen, ekonomikan gainen eiken dut, baina eukitzen dut denbora asko. Gero reposatzen utzi, baina hori. Nik ikasi non igual aurreneko pixka bat, umedadeak entzeko pixka bat, ireak kintxo bat, pixka bat, eta behar ditu burujita batzuk, eta gero ja eon mazeratzen bezala epelen egon. Pentsatzen dut, hainbeste osagai izan da, ondo filtratzea izango dela zaila, ez da? Horrek lanak emango dizkitzu? Bai. Gasa batekin. Gasa hundi bat jarri, eta antzatik, klaro, belarrare asko izaten da. Hoita mar sartu behar diozunen, gertatzen dena da, ezin dezu kantidade txikia, hainbeste belar sartzeko, olio kantidadea behar dezu. Litro bat edo 2 litro igual, gero, klaro, asko irtetzen do. Bai, dudi gabe. 25 bat pote izango dituzu, gutxi gora bera. Bai, gehiago. Litro, gehiago. Bai, eginaldi bat pentsatzen dut, ez? Halako landare kantitatea dagoenean. Eta nik, oain zurintzun dizut urte bete, nik 2 urteako, hainbesteko kantia nola itendan, 2 urteako ibiltzen dut. Bai. Gauza da, urte betean ibilian da bilkigula, itxirekian da guk oksidatu egiten dugu. Bai. Bigarreneako niretzat ondo indeko ukenduak segitzen du ukenduana izaten, baina pixka bat zahartu egiten da. Eta legez, 3. urterako ja ukenduak berez kadukatu egiten dutela, esaten da. Eta nahi gertatu izan zait, jendeak premiaz edo urgentziaz behar izan ukendua, 3 urteko izan da, ez egin ondo lan, ez? Ordan hori zahartu intzaion seinale. Orduan asko izaten diet, ukendua baldin badukazu edola 5 urte ez dakin erosia hori zapaten betunetarako erabili, favorez. Egun ematean larrialdia badezu ez dizulako ondo lan egingo. Orduan, dudari gabe horrelako lanak hartuta, epe pixkat luzera gora pentsatuko duzue. Bai, 2 urte bentzet bai. Zati, klaro, belarra hauek danak inguratu eta hasi, klaro, etzea iten litro laurden batekin. Orduan ja jartzen balin badezu kantitate bat, eta 2 urteko epea ematen diot nik. Da
ez dut izan nola. Izango duzu ziur nao baten bat, kasuren bat, hainbeste urtean, ukendu hainbeste jenderi eman da, niri aurpegia egitortze izkitolakoetan. Izugarri ondo juntzaion egoeraren bat, zauriren bat, kasuak asko izango dituzu eta kontatzeko istorioak ere bai. Baten bat konta idazu. Bai. Oantxe bertan, enfermera zebilela eta jiringileekin da behatzan erida egin eta kaiztuta behatza eta esan da, hau ezin sendatu ezekin. Esan, paseok, ukendu bat ibiltzen di jendek eta bai, inesek egiten do esan ziola batek. Eta, orduan, ukendu hori eskatu zien, eta handi bi egunea. Ikusi non da, zemuz, sendatu zatzu, beidatu. Ez dauket ezer, eske milagrosoa da, eske sendatu zat behatza osondo dauket, eta hori bat, eta geopesta bat, hemen lepon gainen irten ziola koskor erida bat, eta oso itxusia. Eta esan ziuela, bai, hori ebagi, eta kenduko dizut, eta ez, badaua, errezilen badaua hor pomada bat. Eta, bueno, eskatu zon San Juanera hori, eta jarri, eta zulo bat eintziola, danak garbitu, eta erakutsi zien, argazki, da Inez. Beidatu nola dauken, eta enfermerak esan omen zion, hori dana hola zuloatu baino lehen sendatuko nizunik, eta ez, honi ez diozu ikutxuko, hau nik sendatuko dut. Eta pomada horrekin nola sendatu zon, eta bueno, txoratzen zehola, eta bai, kriston eskerra ezaten, nik bai izaten dut bildurra neonek egiten deten gauzekin, norbaiti ematen diozunen, gaizki juten balin bazaio. Orduan, gero, entzuten dezunen, bueltan, sendatu diet, osondo juntzat, kriston satisfazioa da. Bai, dudari gabe. Hola, lan egindakoan gaina hortarako egiten da, ez? Asmo horrekin. Bai, norbaiti honeiteko. Hori da. Zornea, zauriak, ukendu honek ditun landareak ikusita, esango nuke askoz gehiagorako ere balio dula. Kolpentzat adibidez, kolpeak, haundituak, odol edo zorneri gabeak, zauriri gabeak. Seguru naiz, hor esan dituzunekin balio dula, kolpeetarako. Dauzke, hori, arnika hori, esan zion guri kolpentzako bezala, eta orduan jendek esan dizut, nine honek apartatu itxeitut, eta nik kolpentzako edo gauza batzuntzako kalendula gustatzen zat neuri. Baina nik badakit San Juanera ibiltzen duela danantzako ume golpeak hartzen dituen denen. Eskolan kalendula, baina gurasok etola San Juanera. Guri erakutsi ziunen zan pixka bat, erida garbitzeko eta gero belar asko dauzkela zikatrizantek. Bai. Gero izteko. Bai, hori da. Orduan, nire honek saltzen detenen, esaten detenen, pixka bat hori da. Eridak balin badauzkotzu, aurrenak garbitu ingo izu, eta gero zikatrizatu ingo dizu. Olakotan, erabilpenean bereizketa egiten dezu, hau da, kolpea jasotakoan azalean igurtzitzea, eta zauria bada gasa batean ukendua ipini eta lotuta jartzea, hori bai gomendatzen dezu. Bai. Erida danen, tapatu inber dezu, kolpea danen iurtzi. Oida, hau akaso asko ez dute jakingo, kolpea edo odolik edo pasmorik zorneri gabea baldin bada igurtzi eta nahikoa litzateke, baina garrantzitsua da zauria dagoenean ukendu gehiago ipintzea eta adibidez kirurgia baten ondoren dolakoetan behar den bezala gasak erabiltzea eta ukendua hor igurtzitzea. Bueno, deigarria egintzaigu, ni aseta gelditu naiz, jakimina aseta gelditu da. Buruari bueltak eman berdizkiot hor, esaten da euskara sendabelarrak ezkondu inberdiala. Eta formulazioari zein landare zeinekin ezkondu ez dala hain arresa. Batzutan landare bat hasten dela lanean, gero beste bate jarraitzen duela. Orduan, olako formulazioak egiten direnean, bai infusiodarako, bai ukendutarako, garrantzia ematen diogu bakoitzak zer egiten duen, nundik hasten den, ze ere mutan. Orduan, hor, usted Inez jarria zula lana, igual hilabeterako, hori banaka... Ikaskaie jarri dizut, horik nola ezkontzen dien. Hori da. Eta gero esango diazu, ondo ezkonduta daude. Ez badakigu, hau da, hasi gara metodo zientifikoaren azkeneko ataletik, hau da, hipotesitik hasi ordez, ja badake hau... Resultadutatik. Hori da, emaitza kontrastatua dauzkagu, eta gaina olakotan erabiltzen den terminoa evidentzia klinikoa da, hau da, evidentzia klinikoa dauzkagu, orduan, oain atzera bueltan inberdiogu, honi azpiko, nola esan, tripak atera, ez? Hau nolatan da posible.
Niri jakimina gelditu zait, hau nork egin ote zuen. Olakotan hasten garelako, batzuk jarri lehendabizi, ikusi eurekin nola egiten duten lan, euren artian hobeto esan da, eta gero gehitzen joan. Orduan, hau errezeloa daukat, lehenengo aldiz inorketzuela ingo kolpetik goita marna hastea, hau apurka egindako lan bat dala. Zuei olakorik aipatu zizuen, jatorririk ez. Bueno, borduan misterioan... San Juan era bezala saldu zigun, eta apuntatu, ze belardien. Ondo. Egin gendun paseo bat, belarra bildu ginuzten, eta esan zigun, hauek diezuek apuntatu, eta hemen dauketenik apuntea. Zoragarri iruditzen zait misterioan, misterioan eremuan ustea baita, hau nork egin ote zuen ze garaitan, eta baita ere ze beharretatik abiatuta. Hori gustatzen zait, jatorrizko egoera hura irudikatzea, norbaitek behar batetik abiatuta egingo zuelako hau. Bukatzeko aldera txiki bat, aztu gabe, animaliekin erabiltzen duzu, Bai. Eta ondo. Da oso ondo guten da. Asko erabiltzen du. Bueno, gu ere, bi hankabiko zomorroa, gure animali gixau irakurrita, guretzatera inkorra, hemen utziko dugu. Mila esker, Ines. Eskerrik asko zuri, Garbi. Bai, oso gustora etorri gara errezilera, eta gure entzulen artean norbaitek baldin badu olako altxorren bat, guk jasotzea nahiko lukeena, pres gaudela. Menda bikoitza, bi astelenean behin argia.eusen. Gaurko gomendioa Txikori Belar ostoekin egingo dugu. Izan ere, aurrekoan Pareta Belar 9 urrena hartuta egon zelako, halako zalantza, Zeneritz, 9 egunean hori hartuta gero zer, Hori denez, 9 egunean hartzen duen, eta urrengo hilabetean beste 9 egunez hartu behar duen, baina bitarte hortan zerbait berezi egin behar duen, aldun beste garbiketa bat egin. Hori da. Nik komentatzen inean, Bai. Bazagon jende ansiosoa, deituko zionago, eta 3 egunez zerbaiten garbiketa, urrengo egunetan beste zerbaitena, dena batera, gero ezerrez. Hori da, bai. Pixka nola ekilibratu gauza. Kaos bat, sortu genezakela hemen. Niretzat, urte sasoiak garbiketa egitekoak udaberria bada, odola astoratzen den garai bat da berez, orduan odola garbide araziko diguten, edo odola garbitzen duten organoen garbiketa egitea oso aproposa da, eta udazkena da beste sasoi bat hori egitekoa. Hortik kanpo ez dugu zertan egin, landare hauekin ere ez. Eta gero, beharrak eskatze baldin badigu, berbena infekzioaren badugu, lako edo zornearen arazon bat, edo horre erabilera puntuala egitea. Baina egia duen Pareta Belarra 9 egunen hartuta asko esate jatela. Eta nik urrengo egunetan, ze falta nabaritzen dut, ezin alda beste zerbait hartu, ez? Hau oso aproposa genuke. Hemen formulazioak eta nasketak eta badaude, landare ezberdinen artean inditzak egunak, baina horiek aplikazio personalizatuak dira beti, eta hau publiko zabalarentzat denez, saio hau, hori gomendatzera goaz, ez? Pareta Belarra 9 egunean hartu ondoren, Horma Belarra utzi dugunean jarraitu ote dezakegun beste batekin. Eta erantzuna bai da, eta hau aproposa... Txikori Belarra aproposa genuke hortarako. Ez dut hasieran esan Txikori Belarra beste bati ere deitzen zaio, Txikori Unintibus, eta hori kafearekin lotzen du jendeak, aipatuko dugu, Txikori Belarraz hitz egiten jarraituko dugu, sustraiez hitz egiten dugunean aipatuko dugu kafe hori, nolatan, landare hori ere ekarriko dugu. Gaurko honetan, gomendioa izango da, lehortu ditugun ostoien infusioa goizean baraurik edatea. Hau da, Horma Belarrarekin egin dugun bezalaxe, 250 mililitro ur irakin, sua itzali, 2 postreko koilarakada ipini kasu honetan ostoenak, osto lehorrenak, 5 minutu utzi tapatuta, eta hori baraurik edatea. Hau ezingo dugu egin, askotan aipatzen dugu haurdunaldian, edo eskitzaroan ezin dugu egin, tensioa jaisteko botikak, diuretikoak edo gibelerako botikak hartzen baldin baditugu ere ezingo dugu egin, berako eta bihotzerrea baldin baditugu ere, edo berako eta bihotzerrea izateko joera badugu askotan ikusiko dugu honek handitu egingo digula, hor ezingo dugu egunero hartu. Eta gero ikusten da, behazun hiperreakzioa eragin diezaiekela askori behazunean harriak baldin badituzte. Orduan, pertsona hauei behazuneko arazoak baldin badituzte esan ohi diegu kontuz
oso dosi harinetan eta ziurrenik ezingo dutela astebete baino gehiagon hartu. Eta berehala igarri ezkero halako berakoa, halako ondoeza, berehala utzi behar dela baita ere. Hemen ikusten duguna da, honek ere, halako odol garbiketa egiten dugun guztietan bezala, halako erreakzioa ingo duela, ez, itxixean, egarri gehiago nabarituko dugula, baina baitaren nabarituko dugula halako indar berritze bat, ez? Eta, hainbatek eskertu izan didaten zerbait hau, 3 hilabetean jarraian hartu dutelako, egunero, goizero, hori askotan esan ohi dut 80 infusio hartu urtean, baina urtean hartu berdin dit martxoak 21 hasita edo apirilak 1 hasita, baina 80 infusio hartu. Eta 80 infusio horien ondoren kontatuko diazu zer moduz, ez? Honek disiplina eskatzen dine. Eskatzen din biltzea, eskatzen din prestatzea. Bai. Bira, errestu nahi baldin badun tratamenduen eritzelaro 80 egunean hartu nahi izatera, hau askotan esan izan dinat litro bat ur irakin, sua itzali eta 2 postreko koilaraka da ipini. Utzi 5 minutu tapatuta, kristalezko botila batean sartu eta hori 4 egunetarako daukan. Orduan, astean 2 aldiz prestatuta, apur bat galdu ingo di, baina ozkailuan eduki, hotza ez edan, goizean epeldu, eta horrela edan. Garrantzitsua esateak gibela garbitzeko sendabelar guztiak utxik hartu behar direla gozagarririk gabe. Ez esti, eta ez estebia, eta ez alakorik. Utxik hartu behar direla. Eta ben goizean horrelako izan horma belarra edo txikori belarraren infusio bat hartuta gero aldun gozaldu, eta gero aldun kafe bat hartu? Bai, niretza bai. Ez din zertan, nik ez dinat uste baldintzatzen duenik alako dieta bat egin beharra. Hombre, kafe horrek azukre zuria baldin badeina adibidez, bueno. Hori bestela ere hobeto ezetz, baina... Hori beste gai badun, eta hemen landare eta zari garela, sendabela eta zari garela, beste esparru badun, ez ninduken sartuko beste esparru hortan, momentu hontan, baina, ze aukera egiten ditugun, ikusten dugu askotan gorputza 2 norabidetara eramaten dugula, ez? Eta garbitzen nahi garenean, askotan beste gauza hauek ere ez titula eskatzen gorputzak. Hau deigarria dun, ez? Eta hemen ere lehen egin dugun ohar berbera, epe honetan odoleko analitika bat ez egitea, ez usteko bat izan dezakegulako. Ondorenean bai. Tratamendu hau egin ondorenean. Niretzat baden oso eskerroneko tratamendua, behintzat probatzea, askori esan etzienat, hilabete sikiera probazazu, eta hilabetean probatuta, asko antzeman. Orduan, tamaina, ze oreka aurkitza dun zailena, edo zeinentzat. Bizitzan gauz guztietan. Baina tamaina hartzen baldin badion, akaso astebete hartuta ja nahikoa izango duen, ze bizi estilo edo ze iragan, oze gaitz izan dituen batek, niretzat, honek egingo digun lan depuratzailea eta batez ere, gero ekarriko digun ongizatea, badun asko eskertzen den zerbait. Oso ondo, irire eskertu egingo dinagu gaurko gomendioa, eta saio oso egin izana, eta betikoa, argia.eusen eta bizibaratzean gaitu zuela, eta mendabikoitza abildua argia.eusera idazteko nahi baduzue. Hori da, eta gaiak proposatzeko, eta guk jarraituko dugula, txikori belarraren urrengo kapituluak prestatzen. 1, 2, 3... Eta ez dakit noiz arte. Ondo segi. Urren arte. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.